bada garaia guk kontatzeko geuretik gure buruari buruz, ez? Baina egia da, sistema orain nola dagoen banatuta ikusita, gu garela sektore bat normalki jubilatuko ez dena edo ez dituzunak kotizatuko beharreko egunak, eta hori guztia, hain gaztea izan da kontutan izateare ez dut uste seinale onegia denik. Ez dut uste hemen beharra daukagunik beste gauza batzuk edo beste hizkuntza batzuetan ekoizteko. Euskaraz hemen bakarrik ekoizi daitekelako, orduan emango nioke horri izugarrizko garrantzia eta sinistu eta ausartak izan. Nik ere bai egin nuela prozesu bat onartzeko nire buruari nire euskara eklektiko bat zela. Erdaretatik maileguak hartu beharrean, zoaz lapurtzen euskalki desberdinetatik edo irratian entzuten duzunetik, liburuetan irakurri, jendea ezagutu, azkenean itxasten zaizkizu prosodiak, azentuak, hitzak.